Ba, esan bezala, Mikel Mundiñano dugu gurekin, Sare Herritarreko bozeramailea. Arratsaldeon, Kaixo, arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ondo, ondo. Bueno, azken bola da hontan izan dugu 11-13 sumarioko epaiketa eta sententzia. Ez dakit zer esan dezakezun horri buruz, nola bizi izan duzuen eta... Bueno, azteko esan behar dugu 11-13 makrosumario honen inguruan, guri nolabait sentsazio kontrajarriak sortzen dizkigula gertatu denak, ez? Alde batetik uste dugulako 47 euskal herritar horiek presoen eskubideen alde eta konponbidearen alde herritar aktiboak zirela eta gaur egun ere aktiboak direla eta nolabait ere hori zigortzeko ahalegin bat izan du dela berriz ere makrosumario hau, ez? Uste dugu hori oso larria dela eta uste dugu akordioa lortuta ere bai, lortu den bezala injustizia baten aurrean geundela hasieran eta orain akordio hori emanda ere bai injustizia baten aurrean gaudela, ez? Eta sententziarekin esan dezakezu zakit positiboa edo... Bueno, horregatik esaten dut, ez? Kontrajarria dela alde batetik salagarria eta erabat arbuiatu behar duguna da injustizia hori, baina egia da baita ere, akordio horrek baduela bere alde positiboa nola baita esatearen, berriz ere 47 euskal herritarrek ez dutelako espetxe salbuespen politika hori pairatuko, ez direlako espetxean sartuko, 47 horietatik bik 5 hilabete egin beharko dituzte espetxean, baina orokorrean esan dezakegu berriz ez direla euskal herritarrez beteko espetxeak, ez? Uste dugu espetxeak ustutzeko garaia dela eta horretarako urratsak eman behar direla, ez? Eta ez kontrakoa, ez? Espetxeak betetzeko. Garai horiek atzean utzi behar ditugu eta uste dugu horretarako pausoak eman behar direla, ez? Eta, bueno, zuen aldarrikapenekin antolatzen dituzue ekimen desberdinak, ez? Euskal Herriko herrietan. Eta orain ari zarete bat antolatzen, urriaren 5ean. Bai, hori da, guk makrosumario hortan dabilen jendearen antzera ere bai guk ere presoen eskubideen aldeko lana egiten dugu eta konponbidean urratsak emateko nola biteko lanketa egiten dugu, ez? Eta uste dugu horretarako oso garrantzitsua dela berriz ere mobilizazioa, ez? Mobilizazioa eta gizartearen aktibazioa beharrezkoak dira pauso horiek eman alizateko, ez? Eta zentzu horretan Nafarroan ere beharrezkoa da gizartea sentsibilizatzea, beharrezkoa da jendea gizartea mobilizatzea eta zentzu horretan datorren urriaren 5ean ere iragarri dugu mobilizazio bat, ez? Eta mobilizazio honek zertan datza? Mobilizazio honekin nahi duguna da, gizakate bat antolatuko dugu Iruñean urriaren 5ean eguerdiko 12etan Oblatas eta Santa Engraziko zubiak inguratuko dituen gizakate erraldoi bat antolatu nahi dugu, nolabait irudikatzeko herritarrak eta gizartea izan behar dela zubi presoak etxeratzeko norabide horretan eta konponbidean urratsak emateko, ez? Uste dugu gizartea eta herritarrak izan behar garela zubi eta aktibo norabide horretan, ez? Eta hori irudikatzeko nolabait gizakate hori egin nahi dugu bi zubi esanguratsu horiek lotuz. Eta esango zenuke gizartearen aktibotasuna ematen dela? Bueno, ematen da edo gubintzat lan hortan edo bide hortan egin behar daukagu alegina, ez? Uste dut, bai, ez uste dut jendearen gehiengo batek momentu honetan nahi dituela konponbidean urratsak ematea eta horretarako ere mobilizatzen dela gizartea, ez? Guk egia esan gure lana hori da, ez? Jarraitzea gizarteari esanaz gutako bakoitzak egin behar dituela hemen pausuak eman behar ditugula denon artean, nahi balin bat ditugu gatazka honek utzi dituen ondorio guzti horiek itxi, zauri guzti horiek itxi, eta nolabait etorkizun batean presori gabeko eta elkarbizitza eta konponbidearen aldeko norabide batean jarri nahi balin bat dugu gizarte hori, ez. Eta zuek, zuen elkartea edo, Sare Herritarra, ez, duela 5 urte sortu zen, eta 5 urte hauetan esango zenuke egoera aldatu dela, bai, herritarren partetik nola parte hartzen duten zuen ekintzetan, eta bai... Bueno, esan behar dugu 5 urte hauetan gauzak aldatu direla, bai, eman dira urrats batzuk, egia da normalizazio politikoren bidean eta bezalako erakunde batek bere jarduna utzi duela eta erabat disolbatu dela eta esan dezakegu normalizazio horren norabidean pausu garrantzitsu bat dela, ez? Presoek ere esan dute esan beharrekoa, baina egia da oraindik ez direla emaitzak, ez? Egia esan estatuek eman dituzten mugimenduak oso txikiak dira
eta ez dira nahikoak, ez? Egia da oraindik errealitatea gordina dela, 250 preso inguru dauzkagu momentu honetan espetxean oraindik, hoietatik hainbat gaixo daudenak, bueno, eta beste hainbat datu eman ditzazkegunak adierazten dutenak salbuespenezko espetxe politika baten pean daudela euskal herritar guzti horiek, ez? Orduan, pausoak ez dira igual nahi bezain bestekoak izan, ez da gutxiago ere, uste dugu azkarrago eman behar direla pauso horiek, konponbidean jarri behar direla arazo guzti horiek, eta nahi baldin badugu elkarbizitzan pausoak, aurrera pausoak eman, presoen korapiloa askatu beharko dugu, ez? Presoen korapiloa askatu behar da, eta lehentasunezkoa dira salbuespen politika horiek ematen dituen kontu guzti horiek indargabetzea, ez? Uste dugu gaur egun euskal presoei aplikatzen zaien politika mendekuzko politika bat dela, eta mendekuzko politika horrekin ez goaz inora, ez? Uste dugu hori aldatu behar dela, eta hori aldatzeko alde batetik gizartearen mobilizazioa beharrezkoa dela, estatuek ere entzun dezaten zein den euskal gizartearen gehiengo oso batek esaten duena, ez? Presoen korapiloa askatu behar dela, eta konponbidean eta elkarbizitzan urratsak emateko nahita ezkoa dela presoen korapiloa askatzen. Beraz, esango zenuke oraindik lan asko falta dela egiteko? Bai, bai, oraindik asko dago egiteko, zauriak oraindik itxigabe daude, eta zauriak ixteko denak eman behar dugu zerbait, ez. Eta horretarako, urriaren 5ean egingo duzuen ekimenaz gain, baduzue pentsatuta beste proiekturen bat? Bai, sare herritarrak urte osoan zehar egiten du bere plangintzaren barruan egiten ditu mobilizazioak eta ekimenak, eta urte osoan zehar gabiltze lanketa horretan, ez? Guk Nafarroan momentu honetan urriaren 5erako proposatu dugu mobilizazio bat, baina hemendik aurrera ere bai izanen dira, ez? Horre datozen hilabetetan ekimen gehiago egongo dira, gero hor berriz urtarrilaren hasiera hortan urtero Bilbon egiten den manifestazio hori ere baia prestaketa lanetan gabiltza, eta bai, hemen ezin gara gelditu, hemen lan egin behar da, eta hemen pausuak eman behar dira hau konpontzeko. Eta Iruñean egiteaz gain, egingo da ere beste herriren batean? Ekimen berdin esaten duzu. Bueno, gu plantatzen duguna da, momentu honetan, Iruñe herrian egitea mobilizazio hori, baina bai egin dugu deialdia, Nafarroako herri eta auzo ezberdinek ere bai, bat egin dezaten mobilizazio honekin, ez? Orduan, egin duguna da jakinarazi herri eta auzoei, zubiak nolabait herrietako zubiak aintzat hartuz, nahi dituzten ekimen ezberdinak egiteko, ez? Argazki herritarrak zubietan edo zubiak apaindu, mezu horrekin, ez? Urriaren 5ean hemen eskuak elkarlotuko ditugula konponbidearen, elkarbizitzaren eta presori gabeko gizarte baten alde, ez. Beraz, deialdia mundu guztiari zabaldua da, edo nork parte hartu dezake ekintza hauetan? Hori da, bai, problemi gabe, eta gainera uste dut herritar gehiengoaren nolabaiteko kezka edo izan behar dela baita ere, honi buelta ematea, ez. Uste dugulako guztiok egin behar ditugula urratsak azken batean. Sensibilitate ezberdinen arteko zubi lan hori importantea dela iruditzen zaigu, eta horretarako egin dugu mobilizazio hau, ez? Adierazteko ezberdinen arteko zubiak eraikiz eman behar direla urratsak. Eta etorkizunera begira uste duzu arazoa konponduko dela? Bueno, nahiko nuke horretan gabiltza, ez? Nik uste dut beharrezkoa dela, nahi baldin badugu elkarbizitza justuago bat, nahi badugu bake iraunkor bat herri honetan, atzean utziko dituena zauri irikita dauden zauri guzti horiek, momentu honetan oraindik era gordinean irekita dauden zauri horiek, uste dugu baietz, ez, uste dugu beharrezkoa dela eta egin behar dela norabide hori. Eta adibidez, abuztu bukaeran ere Bilbon manifestazio bat egon zen, ez? 50.000 pertsona inguruk sumarioaren 11 sumarioa baino lehenago. Eta suposatzen dut alako ekintzek, ez? Babesa sentitze horrek ere zuentzat garrantzitsua izango dela. Bai, beharrezkoa da, hori da. Horrek erakusten du baita ere, hainbeste jende biltzeak Bilbon ere erakusten du jendeak hori nahi duela, ez? Eta gehiengo batek honi konponbide duin bat eman nahi diola, ez? Eta hori ikusten da, antolatzen diren mobilizazioetan ikusten da, ez? Baina lortu behar duguna da, oraindik eta jende gehiago mobilizatzea, ez? Batzuk egongo dira manifestazio nazional batera joateko borondatearekin, eta beste batzuk egongo dira beste urrats batzuk emateko, ez? Baina uste dut guztiok egin behar dugula norabide berdinean bultza, ez? Eta hori da, atzean utziz, orain arte sufritu dugun guztia, herri honek sufritu dugun guztia, eta etorkizun oparoago eta justuago batera begira, ez? Uste dut denok irabaziko dugula
lan edo norabide horretan egiten baldin badugu lana, ez. Eta orain, bukatzeko, zergatik esango zenuke dela garrantzitsua herritarrek urriaren 5ean ekintza hontan parte hartzea? Ba, herritarrak izan bar garelako nolabait horren motorea, ez? Herritarrak egin behar du presioa eta herritarrak adierazi behar du zer nahi duen, ez? Eta gero herritarren borondate hori ikusi behar dute beste leku batzuetan, ez? Estatuek ikusi behar dute benetan euskal gizarteak, nafar gizarteak eman nahi dituela urrats horiek eta hori adierazteko modurik garbiena da kalean ikustea, ez? Mobilizatzen ikustea eta gizarte aktibazio horrek nolabait presioa egitea beste urrats batzuk emateko beste leku batzuetan. Zakit zerbait gehiago gehitu nahiko duzun, ala besterik gabe gonbitea eman... Bai, bueno, jendea animatu, urriaren 5ean, guardiko amabitan, Santa Engraz eta Olataz zubiak inguratuko dituen giza kate hortan parte hartzera, esan bezala hori ez, gure eskuak lotuko ditugu, elkarbizitzaren, konponbidearen eta behingoz presorik gabeko herri baten alde ez. Ba, mila esker, Mikel, gurera etortzeagatik. Bale, zuei. Ba, ongi izan. Bale, zuei, eskerrik asko.